Egunon, bon dia. Soc l'Òscar Adrià Ibáñez Ferreter, el responsable de drets lingüístics, responsable d'afers internacionals i una de les persones que porta més temps a l'equip tècnic per poder portar avui una visió més global. Moltes gràcies a Jon també per la seva bona Eskerrik asko, disposició en tot moment Joni, i també vull bere agrair harrera a honagatik, l'equip de eta baita ere traducció que avui itzulpen pugui fer possible taldeari, que jo pugui parlar berari en esker la meva gaur llengua, hemen vosaltres nire pugueu hizkuntzan hitz sentir-me egin en eta la vostra zuek zuen hizkuntzan entzun ahal izango i dezutelako. això avui puguem fer un intercanvi interessant Eta d'experiències. horrela, esperientzia truke interesgarri bat egingo dugu. Perfecte. Bé, jo vinc de Plataforma per la Llengua, som una Plataforma entitat per la amb llengua dignator ni, 26.000 26.000 bazkide que dauzkagu, treballem a tots els territoris de parla eta catalana. katalanez hitz Això seria egiten una den lurralde particularitat nostra. guztietan lan La egiten majoria de les dugu, hori da gure de les altres entitats estan berezitasunetako bat, focalitzades en algun beste territori en erakundeak concret lurralde jakin batean ari i ho direlako fem nagusiki. amb un Eta enfocament transversal. És a guk dir, zeharkako potser ikuspegi bat això a vegades daukagu. és el que ens debilita una mica Eta perquè ho batzuetan intentem horrek ahuldu egiten gaitu arreglar tot. dena Intentem konpontzen saiatzen treballar per la garelako. normalització lingüística en cada Hizkuntz aspecte de la societat, ja sigui normalizazioaren cultural, alde ja ari sigui gera joventut, gizarteko ja esparru sigui guztietan, els kultura, drets lingüístics, per tant, gaztedia, més hizkuntz jurídics, eskubideak, el foment de les alor administracions, de la juridikoan, justícia. administrazioarekin lan egiten Per tant, dugu, tenim aquest enfocament eta bar. transversal. Eta Aquí podeu ikuspegi veure zeharkako hori un daukagu, cartell hemen que també pantailan va existir una kartel bat iniciativa similar ikusiko basc, duzu eta que era ez danago Euskal Herrian ere molts verbs, no? antzeko Parla, ekimen adreça, bat escolta, col·labora, estudia, en català. egin zenuten, Recordo que va existir un gauza cartell pila similar bat al vostre també norbera i bere hizkuntzan vam egitera incloure la presentació bultzatzeko. per això. El 2023, les nostres actuacions principals per posar an una egin mica genitu jarduera els nagusiak, exemples més recents van ser la azken campanya adibideak CIES per ematearen, l'oficialitat de la Unió CIES Europea, izan zen, Europar Batasunean Katalan l'any 2022. ofizioz izan zedin eskatu, El 2025 Gaming, Saga, que és un horretan, solo per saló fomentar dal que gaming, la indústria del videojoc hori i bideojokoen sobretot les escoles formatives de industria formació professional del eta videojoc, que a eskolen Barcelona n'hi ha topagune moltíssimes, bat da, Bartzelonan asko comencin a daude crear alakoak, videojocs en català. De fet, eta hem nahi començat a dugu, fer-ho, però ez també daitezela promocionar aquests videojocs dins la bideojokoak indústria. katalanez egiten El eta concurs zabaltzen. Tisner de creació, aquí he Tisner posat erròniament lehiaketa videojocs, són jocs de taula, perdó, en català va ser antolatu de genuen, jocs de ez taula dira en català bideojokoak, a les baizikan escoles, mai que jokoak, fem a tots els eskoletan territoris de parla catalana, antolatzen se'ns presenten dugu escoles també hau, de la Catalunya Nord, de l'Alguer, katalanez hitz egiten dan de lurralde tots els guztietan, racons. La ipar campanya Katalunian, Vota per la Algerren eta Llengua, bar. Zure botoa l'any hizkuntzaren passat alde hi va haver kanpaina egin eleccions genuen locals i eleccions lehengo autonòmiques urtean, a les Illes Balears i udal al País eta Valencià. erkidego Aleshores, hauteskundeetan, per conscienciar eta sobre els helburua da, programes electorals què volien que incloguessin i un cop ho van incloure o no, hauteskunde conscienciar la programetan, ciutadania d'exercir-ho hizkuntzaren en aldeko període neurriak electoral jartzea, i herritarra també destacar, tot i que és kontzientzitzea, un servei permanent, eta el servei de gero, queixes i consultes, keixa eta potser destacar-lo perquè kontsulten l'any zerbitza 2023 daukagu, etengabe lanean ari sisè any dana, baina consecutiu hem 2023an, tornat a batre seigarren el aldiz, nostre propi rècord de queixes gure ateses. aurreko urteko Anem ateses errekorra gainditu 2.300 genuen. Ta 2000 al eirureun inguru 2023, jaso genituen 150 2023an, més que l'any anterior. aurreko urtean baino Estem en 150 números bastant gehiago, semblants a l'entitat que ho fa aquí, Beatokia, eta que behatokiaren també fan lantzeko una feinada i en som zenbakiak conscients, kopuruak però per dauzkagu, nosaltres, que teníem una baina mitjana de 400 gurean, anuals, és un urtean creixement molt lareun exponencial. zenbatez bestekoa, eta beraz, hauzkundea ikaragarria izan da. Bé, l'entitat té una forma d'associació, Gure l'anomenem erakundea elkarte l'ONG del bat català, da, va néixer com el katalanaren col·lectiu L'Esbarzer, que gobernuz encara en el kanpoko nostre nom erakundea fiscal encara ho esaten tenim diogu, acompanyat, Plataforma per la Llengua, kolektibu col·lectiu Lasbartze L'Esbarzer, bezala i es hasi governa zen, des hori de da gure municipis izen ofiziala, voluntaris. De fet, eta el col·lectiu voluntarioek L'Esbarzer kudeatzen era dute. Eta exclusivament kolektiu un col·lectiu de voluntaris. Lesbarze voluntariek osatzen zuten Tot oso i osorik. l'intent d'esdevenir una Eta coordinadora d'entitats, erakunde que el seu koordinakunde nom, bat Plataforma per la Llengua, ho podria fer pensar,
izaten saiatu Ràpidament es va dotar d'una ginen, visió i estructura nacionals baina i el berehala seu izan genuen fundador i nazio director mailako fins a la seva dissortada egitura bat, mort, Martí Gasull, Martí va impulsar Gasul un supòsit. hilarte hori bultzatu Incidència zuen, geogràfica i social eta estratègica, més nahi enllà de la zuena, base nahi social, genuena zan, pragmatisme, buscar canvis eragin tangibles, geografiko això eta també sozial per adreçar-se estrategikoa eukitzea, al pragmatismoa soci, al eta voluntari, perquè lorpen vegi que la feina, ikusgarriak a més de perseguir egiazkoak objectius a llarg termini, també eskaini n'hi ha a curt genituen, termini que es poden ez assolir, bakarrikan epe luzera, no bezikan epe només laburrera element conscienciador, ere festiu, bai, cultural. kontzientzia lan egiten També dugu, constructiu, no només jaiak, reactiu. És kulturan a lan dir, egiten que dugu, hi ha moltes eta vegades la modu temptació konstruktiboan, com ez que els bakarrik atacs a la llengua erreaktiboan, ze catalana i també askotan, a la llengua basca katalanaren són eta tants euskararen d'estar permanentment pendents aurkako de erasoak com ens hainbeste ataquen i dira, no de tentazioa construir el model dago, que necessitem. beti erantzuten ibiltzen dekoa, Doncs en eta aquest ez sentit guk també behar dugun es eredua pensa quines eraikitzen. són les Eta polítiques públiques beraz, que volem, quines ba, són el pentsatzen model jarduten empresarial de dugu bones pràctiques que zer volem i així intentem impulsar-lo. praktika honen eredu Actualment nahi dugun, compta amb uns ze 45 hizkuntza politika nahi professionals dugun, gaur egun finança 55 profesionalek lan majoritàriament egiten amb dute quotes de socis, que plataforman, són el eta bazkiden 64% dels ingressos, i en kuotekin canvi les subvencions finantziatzen són el gera, 25. euneko 74,3an, eta gainerakoa Bé. diru laguntzak dira. És una entitat doncs, on l'estructura tècnica té molt de Gure pes, s'assumeix egitura l'execució teknikoak pisu de handia les dauka, accions i la seva ekintzak concreció en una, gauzatzea, a la fase de la planificació, zehazteaz, però la arduratzen da la fa planifikazio el garaian, baina voluntariat, planifikazioa especialment voluntarioek egiten l'executiva i el dute. secretariat, Zuzendaritzak, ejecutiboak, però bereziki, també en la presa de decisions de baina les erabakiak comissions de hartzeko treball que garaian, després us explico què són. lantaldeetan eta El voluntariok voluntari és la parte persona que hartzen més coneix dute, la eta realitat haiek dira local i pot actuar en egitura nom de lokala, l'entitat, egoera lokala ongien si ezagutzen no, dutenak, no contradiu les línies habituals. eta L'entitat aukera considera daukate imprescindible una lan bona egiteko, informatització del gure hildoen voluntariat, és a aurka dir, ez badijoaz, noski. amb el seu consentiment, formen part d'una base de dades on Datu base sabem batean a daude, quines campanyes han donat suport i quines no, si han fet zehaztuta servir el daukagu servei zer de kanpainetan queixes o lan no, egin duten, keixe si zerbitzua erabili bé, duten, després hi ha una part eta més holako privada de les xehetasunak, dades de gero pagament, beren però tot kuota ordaindu s'unifica duten, i baina també, per exemple, datu hi ha horiek vegades, dauzkagu gure doncs, datu si basean, tenim una reunió eta amb un adibidez, subdirector general, halako podem saber si és soci nostre, si has zuzendari fet campanyes per saber també la orderekin proximitat que bilera tenim, bat perquè baldin no badaukagu, jakin necessàriament cada dezakegu gure treballador bazkidea den té ala ez, coneixement de ze subdirector langile general o un guztiek ez subdirector general dakite és halako soci o és zuzendari nagusia gure activista. bazkidea Aleshores, den edo això ho ez, tenim aktivista den edo ez. Eta orduan datu base informatitzat. horretan Bé. daukagu informazio hori. Hi ha diverses maneres de ser voluntari. És Hainbat una mica, eratara crec que izan l'objectiu daiteke bat de que voluntarioa. avui sigui jo aquí, explicar Gaur ni hona ekarri nazute col·laborar de moltes hori maneres. azaltzeko, ezta? Era askotara En aquesta lagundu diapositiva podeu veure daiteke, eta allò que diapositiba honetan emplena ikusten da el voluntari la primera voluntarioek vegada que es planteja ser izena eman nahi voluntari duten unean i veieu osatu que hi ha beharreko nivells de formularioa. compromís i de materialització molt diferents. Konpromiso maila Des de desberdinak daude, formar part d'una adibidez, delegació territorial, lurralde egitura bateko de kide participar izatea, puntualment en noizean activitats. behin Ara, jardueretan com que parte les següents hartzea. diapositives ho desglosso Hurrengo tot, aquí podeu diapositibaetan veure una mica hau dena zehazki exactament el que signen. azalduko dut, eta, en bueno, euskara. hemen ikusten da I zer a continuació sinatzen comencem duten a explicar euskeraz, què és cada un eta dels orain temes. zehaztuko dut puntu bakoitza. Bé, formar part de la territorial. Lurralde egitura bateko kide Fins al izatea. 2022, 2022 arte, guren lurralde egitura zan jendea geneukalekoan egitura zegoen. Eta 2022an erreforma bat egin zan, estatutuak aldatu ziren, lurralde ordezkaritzak eukitzeko katalanez hitz egiten den lurralde guztietan, lurraldeen arteko desoreka saiesteko. Katalunian eskualde egitura genuzken, eta Valentzian berraz osorik hartzen zen erkidego osoa, eta orduan azkenean halako desoreka bat sortzen zen. Eta orain berdindu egin ditugu egiturak, eta egitura horietatik herri mailako taldeak sortu daitezke.
lurralde bakoitzak bere ordezkaria dauka, eta taldeak daude herri mailan, eskualde mailan, irla mailan, eta haiek lan egite dute herritik nazionalera, ekimenak eta jarduerak proposatuz, ideia proposatuz, eta goiti bere nazionaletik herri mailara ere bai. Alegia, beren ingurunean nazio mailako kanpainak gauzatzen dituzte beti ere malgutasunez. Arduradu bat izaten dute, herri taldeek, edo talde lokalek, eta batzuetan lurralde egiturek beren bulego teknikoa izaten dute. Eta voluntarioek, ono izen behinkako jarderetan parte hartza ere erabaki dezakete. 2023an Balear Uharteetan voluntarioaren protokoloa onartu zuten, eta esaldi bat daukate erakundeko kide izatearen arrotasunaz hitz egiten dute, esate dute lantalde bat izango gara, ziurtatuko duena plataformak presentzia daukala gure lurraldean, eta kanpainak lurraldean burutzen lan egin behar dugu, eta zehazten diran nazional mailan bere lurraldearekin zer bete behar dire. Ekintza egin daitezken ekintzen zerrenda bat osatze dute, kanpainetarako argudioak, eta voluntarioek aukeratu dezaketen nulan egin, interesgarria zaizkien gaiak ikertzea, beren lurralde egitura egoera berezia, bileren maiztasuna eta eguna zehaztu dituzte protokolo honetan, lurralde bulegoaren bete beharrak, eta baita ere gutxieneko jokabide kode bat osatu dute, eta orain lurralde arteko kontseilu bat osatu dute, lurraldeen arteko eta nazionalaren arteko lanak koordinatzeko, esperientzak partekatzen dituzte, ekintzak proposatzen dituzte, aholkularitza eskaintzen dute lurraldeen artean, eta ekintzak eta proposatu daitezke bertan. Vaig veure en l'acte, jo no hi vaig anar, però... Ni zeintzen egon, baina azkeneko bilerako aktan, 20 gora personak parte hartu zuten, lurralde mailakoa, Uharte osokoak, Algerekoak, eta bar. Lantaldeak. Que pot vincular directament un voluntari, és un... Voluntariak bertan parte hartu dezakete, ildo estrategikoak lantzen dituzte esparru jakin batean. Teknikari bana dute dinamizatzeko, eta ordezkari bat dute exekutiboan ere bai. Haien ahotsa zuzenean entzun dadin exekutiboan. Bertan parte hartzen duen jendea izaten da, adituak, profesionalak, ikerketa, lantzen dituzten esparruak ikertu dituzten personak, eta dauzkagun lan batzordeak gaur egun dira administrazio publikotakoak, kultura, bideojokoena, hezkuntza, justizia eta nazioarteko harremanena. Eta batzorde berrien eta zaharren artean dagoen alde nagusia osaketan dago. Berrietan saiatzen gara lurralde osoko ordezkariak izaten, eta administrazio publikoen batzordean Katalanaren 3 lurralde handien ordezkariak daude. Després, els grups de dinamització lingüística. Hizkuntza dinamizazioko taldeak dauzkagu bestalde. Hemen voluntarioak bere burua eskaini dezake, 8-10 atzerritarrek mintzalagun talde bat osatu nahi baldin badute, voluntario batek taldea dinamizatzea dauka.
mintzen laguna den irudiaz gain, hau da, harrera perfil bat. Eta normalean, unibertsitate tituludunak izaten dira edo jubilatuak. Taldearen denbora beharretara egokitzeko aukera gehiago daukatelako. Gero, hainbateratako ekintzetarako babesen alorra daukagu. Lehen erakutsi duen diapositiban nola lan nahi egin da dut galdetzen duen diapositiba hori berria da. Leno, beste modu batera lan egiten genuen, jendea bulego lanetan aritzen zen, astean behin etortzen zen taldeari laguntzeko, datu baseak kudeatzen, edo alako bulego lanak egiten. Marti Gazullen ama adibidez, datu baseekin lan egiten zuen voluntario gisa, eta orain, voluntariotza eskaintza zabalagoa izan da, eta gehiago erantzuten dionez pertsonen interesei, horri erantzuten zaio gehiago. Els voluntaris aquí, en aquest cas, són de totes les edats i... Adin guztietakoak izaten dira voluntario hauek eta denbora tardete mugatua izate dute, astean behin etor daiteke, arratsalde batean... Em vaig deixar de posar les diapositives i aprofito per dir-ho ara, que els diapositibetan ez nu jarri, baina gure buletinak ere gaikakoak dira edo lurraldekakoak. Beti saiatzen gara jendeari ez buletin pila bat bidaltzen, jendea gutaz aspertu ez dadin, baizik eta beren gertuko errealitateari buruzko buletina bidaltzen diegu, balearretakoei haien egoerari buruzkoak. Kaleko aktivismo baketsua, mobilizatzeko nahi handi joera edo nahia handiena daukan jendea aritzen da ekintza hauetan. Deialdi zehatzak egiten dira, ezkutukoak edo jendeak unea iritsi arte ez daki zer egingo den, eta, ikusten badute ez daudela prest, ez dute zertan egin behar. Eta aintzat hartzen dira represio klase jasan daiteke, ekintza baketsua dira, baina adibidez, irudien ikusten dena izan zen Five Guys katearen kontrako ekintza bat. Jatetxeak zabaldu nahi zituzten Bartzelonan, kartan eta karteletan katalana erabili gabe, kontsumo araudiak eskatzen du, baina beren erritmoak motela dira. Eta orduan kontsumitzaileek laguntza eskatu ziguten, eta egun hartan, hainbat kontsumitzaile modu espontaneo baino prestatuan, karta katalanez eskatu zuten, eta reklamazio horria eskatu zuten, jatetxe pixka blokeatu zuten, eta gero morsuak etorri ziren, eta hori aldez aurretik esate zaie etortzen diren pertsonei. Eta enpresi esate zaie arau batzuk bete behar direla, eta ez hori bakarri baizikan bertakoek ere nahi dutela kontsumitu beren hizkuntza eskubideak errespetatzen diren lekuetan. Eta jardunbide egokiak adibidez ere aplikagarriak dira arauak iristen ez diren lekuetan. Adibidez, Balear uhartetan kontsumo arauek ez dute katalana babesten. Gero, ziberaktivismoa ere egin daiteke etxetik mugitu gabe. Eta propi activisme de signar campanyes, com hemen kampainak sinatze, kanpainetan parte hartzeko aktivismoa dago, baita ere diru kopuru txikiak emateko aktivismoa. Ze hilo jakin bat asko ajole bazaio jendeari eta diru asko jasotzen baldin badu kanpaina batek, esan nahi du garrantzitsua dela jendearentzat,
interes berezi bat erakusten du honek, eta kanpaina batek zenbat eta diru gehiago jaso, hildo horretan, orduan eta jarduera gehiago egin ahal izango dugu. Eta adibidez, kolektibo baztertuek, interes handia jasotze dute, adibidez, Aibizako kantu tradizionalen disko bat grabatu genuen, Aur kanten beste disko bat, Algerren, Bartzelonako auzo ezain katalanistunetan ere ekintzak bultzatu izan ditugu, eta horrek babes handia jaso du. Badaukagu beste kanpaina bat, sinadura jasotzeko. Bideokontsolak fabrikatzen dituzten dituen sektoreari katalana erabiltzeko eskatuz, Nintendo eta alako enpresei. També he volgut afegir que el servei de queixes, que seria queixa zerbitzua, nik zuzenean antolatzen dudana, ezkutuko voluntarioak aktibatzen laguntzen du. Badira pertsona batzuk berez aktivistak ez direnak, baina kexu horri bat betetzen duen pertsona bakoitzak esate dugu alako enpresan, ez dela katalana babesten, osasun alorrari buruzko keixa asko jasotzen ditugu, eta horrela dakigu lurraldean zegoera dagoen, eta horrekin batera, gu egiten duguna da pertsona horiek ahaldundu izan daitezen aldaketa subjektu. Kexuak nola aurkeztu daitezken erakusten diegu, eta hau da behatokiarekiko daukagun desberdintasun bat, ze behatokiak zuzenea jotzen du erakundengana, baina gurean bezeroak beraiek dira erakundeetara, enpresetara jotzen dutenak. Eta saiatzen gara beraz, persona horiek aldaketa subjektu bihurtzen. Eta hauek dira plataforman voluntario izateko eta lan egiteko dauzkagun moduak. Horietako askok, gure gana jotzen duten pertsonetatik sortzen dira, estortzen zaigu bat, eta esatigu, gu parte hartu nahi dugu, baina ez dakigu nola. Horrela lan egiten dugu, eta hoxe partekatu nahi genuen zuekin, zuen gonbidapena onartu genuenean. Eskerrik asko.